Beste bain ere, txuleta festa ospatuko da tolosan, abenduaren seitik zortzira. Tolosak berriro ere bat egingo du bertako produktuarekin. Horregatik, aurten gotor duetan, tolosako harakinen aragiaz gain bertako baserritarrena ere jateko aukera izango da. Zerkausian, txuletak parrilan egingo dituzte tolosako hain ezagunak diren erretegiek. Kasa Julian, Kasa Nikolas, Burruntzi eta oruek besteak beste. Hori dela eta, aurten ere, hainbat ekitaldean tolatu dira festanen inguruan. Ekitaldean bete beteta oparoa eta familiko kide guztiei e, kide guztientzako antolatutako egitarago daukago, ezta. Herriko erretegiak, herriko merkataritza elkartea, zein Tolosa Gourmet osatzen duten kideek udalarekin batera noski antolaturiko festa dau. Tolosak alor guztietan duen kalitate maila nabarmendu nahi izan du hiri artek. Kalitatezko gozutegia ditugulako, kalitatezko merkataritza ditza kalitatezko musika eta kultura egitasmoa ditugulako eta baita eta nola ez, kalitatezko erretegia ditugulako. Fama leku guztietan dutenak eta azken finean Tolosaren ikur bat nagusiki balimadagorik kalitatea da. Eta esan eguneko postrea aldatu, aldatuz, aldatuz joango dela eguneko edo menu bagoitzeko azken finean egun bagoitzeko postrea erriko gozutegi desberdinek egunero aldatzen jongo direlako eta berein esku egongo dalako. Aipatu ere, bertako aragi izango degula larun bateko afari zein igandeko bazkarian. Guztuen eta gain eta tolosankoren laguntzarekin, abenduaren seian dendak irekita egongo dira goiz eta ratxaldez. Erretik barrena batetik bestera, ibiltzeko aukera izango da txutxu -txu trenean. Berazueko estadioan, goizeko amaik aterdietatik aurrera, aeromodelismoaz gozatzeko eta apartartzeko aukera izango da. Eta ratxaldeko zazpietan, una notxe sin sabina taldearen eman aldia izango da trianguloan. Pilota partido idago kienez, egun berean arratsaldeko bostetatik aurrera, Mikel Goñi eta Otsandorena Miguel Soroa txapelketako irabazleen aurkarituko dira, Artola eta Tolosaren kontralegia. Pelota partiduak izango ditugu, bai eskuzkoak, bai zestapuntatkoak, ididemak izango ditugu, ganado azoka izango dugu, zagardo daztaketa izango dugu, Tolosara etortzea esperintzi bat izango da, ez da bakarrik otordu bat egitea, baizik eta antolatu da dagoen egitarauakin e, asteburu pasa, zubia pasatzeko era ezin hobea da.